Kaixo, ni Iraia Barrutia naiz, Elgoibartarra, eta nire proiektua da Barrutia Optika entzumen zentrua Elgoibarren. Nik argi edukidet nahiko gaztetatikan optika ikastea nahi nabala, eta optika ikasketak egin ondoren, egon nintzen urte asko optometrian beste baten lanian, eta ikusi nuan biharra nire herrixan zerbitzu pertsonalizatu eta kalitatezko bat emateko, eta beti hori nahi naban itxia, eta aurrera eramatea pentsatu nuen. Barrutia Optika eta entzumen zentruan, egiten duguna da batez ere bai, entzumen eta ikusmen azterketa osoak egiten ditugu, horretarako oinarritzen gera azken teknologiako makinarian, gustatzen zaigu beti formakuntza askotara jutia, ferietara jun behar bagera ere berrikuntza guztiak ikustera, beti gustatzen zaigu egotia azkenengo puntuan o azkenengo gauza jakitia gure pazientieri onena eskaintzeko. Optikan gure produktu nagusienak badia betaurrekoak, eukipen lenteak eta audifonoak. Bai ikusteko betaurrekoak, bai euskitako betaurrekoak, eta gero audifonoa mota diferentietakoa dazkagu eta lentiak ere bai mota askotakoak. Baina hori edia batez ere lantzen ditugun produktuak. Gero, itxen dugun beste gauza da, betaurrekoak ajustau, ero konpondu, ero egin behar dana bakoitza behar duana. Askotan umietan eta holan askotan etortzen dira, eta askotan ajusta behar dira asko mobitzen dialako, edo bestela pertsona nagusietan ere bakoitzak berar peixan formakin ajustatu betaurrekoa. Oso importantia dela, betaurrekoa 100% eramateko. Zerbitzu pertsonalizatua ematea asko gustatzen zaigu, horretarako bastante pesada gera eta galdera pilo itzen diogu pazientiari, baina gustatzen zaigu berak nahi dabana eramatea eta azkenean egokitzen gera bera nahi duanera. Horretarako ere bai, guri produktua asko zaintzea gustatzen zaigu, eta erosteko orduan eta holan asko zaintzen dugu produktuak eskuzinda baldin badaude, materialak birziklatutakoa baldin badira, koloreetan ere importantzia handia ematen diogu, gu nahi duguna da pazientea gustura urtetzea hemendik. Lokala aukeratzeko orduan, optika eta audio zentro bat izateko, gutxi gora bera 100 metro karratu eduki behar zituan. Eta nik Elgoibarren inguruan ezagutzen dituan lokalak, gustatu zitzaizkidan hau eta beste bat bakarrik. Eta hau, kasualidadez, nire gurasoen karnizerizia izan zen urtietan, orain dela 17 urte itxi zuten, eta salgai jarri zuten. Itxin zuten, eta jubilatu zian. Eta nik berriro, erosi dut lokal berdina eta zabaldu dut nire gurasoak itxi, baina hurrengo egunean 17 urte beranduago. Eta azkenean hori lokalan sentimentua da, azkenean familian jarraitzen duela berriro lokalak. Eta horregaitzik aukeratu nuen hau. Izen aukeratzeko orduan, Barrutia Arategia izan zen ez urtietan, ni pentsatu nuen izen berdinakin jarraitzu behar nabala, eta nire abizena danez, azkenean Barrutia Optika entzumen zentrua jarri nion. Nire lan asko gustatzen eta gauza asko bizi izan ditugu urte hauetan, eta guretzako oso importantia da jendeak ondo ikustia eta ondo entzutia, eta bera dakan importantziakin. Adibidez, beti gogoratuko dut, 3-4 urteko ume bateri lehenengo aldiz betaurrekoa jarri genizkionean, graduazio oso altua sakan, eta zela begiratzen zion bera amari, esuan ezautuko moduan, eta horrengo gunean etorri zanean betaurrekoak ajustatzera esan zigun amak. Gabian ezian lagatzen betaurrekorik kentzen, berak betaurrekoak nahi zaban inlo eta holan ikusi betirako. Elgoibarko Meka Lanbide Eskolara joan nintzen formakuntza bat egitera, eta han ezagutu nuen Urrats bat programa, eta nola nire ideia buruan naukan, beraie lagundu zidaten aurrera ateratzen, behar nituen tresnak eta aholkuak eman ez. Eta eskerrak eman nahi nizkion, nola ez, Urrats bat programari eta saioari, que es una makina, lagundu diala prozesu guztian, beti egondan eronduan, eta azkenean lagun moduan daukat,
eta baita ere nire familiari beti buruan eduki duten eta nire ametzetako proiektua gauzatzen lagundu diateneri eta animo diateneri.